Martxoaren 22an eta pasaden astean ere, hemen batu ginen hezkuntza sailari negoziazioak abiatzeko eskatuz. Bai irakasletan, bai heziketa berezian, bai sukalde eta garbiketan eta baita patzerguan ere. Grebara deitutako kolektibo guztietan. Argi eta garbi esan genuen gobernuek gure aldarrikapenei erantzun ezean, greba gehiago egingo genituela. Azken hilabete honetan, bi sektoreri bakarrik deitu digute. Irakasleoi maiatzaren 4an, eta aurreskolako langileoi maiatzaren 10an. Heziketa bereziko eta sukaldeko eta garbiketako langileok berriro ere baztertu egin gaituzte. Bai bilera batean, bai bestean, administrazioak hitz politak erabiliz, ez du erakutsi benetako negoziaziorako jarrerarik. Hezkuntza publikorako egokitu dituzten aurrekontuak ezin direla aukitu adierazi digute. Beraz, inbertsio maila Europako bataz bestekotik oso urruti gaude eta egoera hau salatzen jarraitu beharko dugu urrengo urteetan. Adierazi, maiatzak 3an kupoa dela eta milioitzarrak etorriko zirela erkidegora esan zigutela. Baina hezkuntza publikoko langileon aldarrikapena gauzatzeko milioi guzti horietatik 0 euro. Egungo hezkuntza publikoaren egoera larria da eta proposatzen dugun hezkuntza sistema berri horren bidean azken urteetako murrizketen ondorioi aurre egiteko Eusko Jaurlaritza eta aurreskolak patxuergoari ondorengo neurri zehatzak ezartzea exigitzen dizkiogu. Bata, hezkuntza inbertsioa handitzea, gutxienez Europar Batasuneko bataz bestekoa progresiboki 100%-ra iritsiz. Bi, Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza publikoko plantillak gutxienez 2000 langileetan handitu behar dira kolektibo ezberdinetan. Hiru, bataz besteko ia 140%-ko lehen behin behinekotasuna 100%-ra murriztu behar da eta horretarako 6000 lanposturik gora egonkortu behar dira kolektibo ezberdinetan. Lau, gelako ikasle kopurua 110%-ra murriztu behar da. Bost, hezkuntza langileen eroste almena berreskuratu behar da. Sei, aldarrik ordezkapenak lehen egunetik egitea premiazkoa da. Zazpi, bajak bere osotasunean ordaindu behar dira, gaizotzen diren langileak zigortzeari utziz. Zortzi, erretiroa erraztu eta laguntzeko neurriak berreskuratu behar dira. Beratzi, LOCE Euskal Herriko gure ikastetxetatik ateratzea eta honen moldaketa hutsa den Heziberri bertan bera ustea. Hamar, hezkuntzaren merkantilizazioa alde batera ustea, egungo desareka gaindituz, hezkuntza garapena pertsonal eta sozial integralerako tresna izan dadin. Kohesio soziala, integrazioa, anistasuna, berdintasuna, hezkidetza oinarri. Hamaika, ikasle euskaldun eleanistasunak sortutako dituen euskarazko murgiltze eredua garatzea. Eta hamabigarrena, balizko hezkuntza legearen aurrean sindikatu, hezkuntza eragile eta herritarron parte hartzea ere iritzia aintzakotzat hartzea. Egungo goera guztiz onartezina egiten zaigu. Hori dela eta gobernuari orain arteko politikak alde batera utzi eta aurrez adierazitako puntuak ardatz izango dituen hezkuntza politika gara dezan eskatzen diegu. Hezkuntza sailak eta aurreskolak patxuergoak lan baldintzak hobetzeko eta gure hezkuntza sistemaren oinarrizko zeregina bermatzeko funtsezkoak diren behar hauei erantzun ezean greba eta mobilizazio dinamikari jarraipen ematea beste biderik ez digu uzten.